Otsaiak 15, Sandekor oso, ilargila, ilgoran, bai. Eta, bueno, kalendaiuak egun berezi asko dazka, eta gorriz markatuta. Baina kasu honetan 15, ez da gorriz. A ber, Gorka, 15 gorriz egon berko altzun, Gure ustez bai egon beharko zela. Bai, ez da? Hala de, Gorka, ondo. Gaur, minbizia duten aurren nazioarteko eguna da, eta horrexeatikan saio berezi egingo deu, eta eguna gorriz markatu. Zuen gatikan. Venga, guazen aurrea. Bueno, lagunak, eta Gorka, kontatuko izuet, Gorka Aspanafoa elkartetikan etorri da, eta zuzendaria zea bertan, ez da? Zuzendari ordea naiz. Zuzendari ordea, guendik ez zuzendari, guendik ez, ados. Eta zeiten dezue bertan? Laguntzen ume eta familia guztiei momentu txarretan, minbizia den ume eta nerabe hauen familiak laguntzen, momentu horiek oso gogorrak direlako, eta, momentu horiek laguntzeko edo horretarako... Laguntzana nagutxi dira eta aldian danak emateko, ez da? Hori da. Ondo, Gorka. Zukalden zemuz moldatzezea. Emazteari laguntzen diot. Bai, gaur nahi lagunduko jak orduan, ez da? Ondo. Elkarrekin menestra ehar bat ingo deu, eta aldi berian, ikusi eta ikasi, zertan ibiltzen dian. Lagunak, eta Gorka, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, bale? Hemen ingo deuna da menestra bat, eta ingo ditugu barazki batzuk, egosi, alde batetik asanaiua, baitare bainak, eta baitare kuiatxua. Hori ingo deu laukitan, bastoietan, nahi deun bezala, eta egosi, eta holaxe jungo dia gure menestran barruan. Bestalde, bai hemen dazkaula horburuak, dakau penkatxo hau, dakau hemen azaloria, brokolila, eta ingo ditugu barazkitxo hauek egosi, pusketetanin, eta egosi hostian ingoitugu irina arrautzetik pasa eta prejitu. Albardauta ingoitugu, bale? Eta baita ingo dugu berdina esparragoekin. Eta horiek gero sartuko ditugu ingo dugu belute batian. Baina hemen dazkau baita ere ziazerbak eta hilarrak. Hilarrak ere bai osoikan botako ditugu, gaina horiek ez ditugu ez da gozi ber, hor gero goxatuko ditugu pare bat minutu, eta listo egongo dia. Eta hemen ziazerbakin ingo deuna da, egosi bat emango dio, gero zukatuko ditugu, eta bolatxo batzuk ingo ditugu, eta bolatxo horiek bai pasako ditugu irina arrautzetikan, eta prejitu ingo ditugu, eta barazki almondigila batzuk jarriko ditugu gure menestra barruan, bale? Eta menestran saltxaiteko, belute bat deitzen dana, ingo deuna da, bai tipulina eta baratzurila, txiki-txiki-txikiin, ondo goxatu sartaian, behin goxatuta daudenian, botako dio urdai azpiko pixkat, jarraitu goxatzen, gero bigoiaraka da irinana, goxatuko deu, bota ardotxurila, txorrotada bat, jarraitu goxatzen, eta saldakin ligatu ingo deu dana. Eta gero belute hortan, saltza hortan, ingo deuna da, egositako barazki bota, albardatuako guzti bota, hilarrak ordini bota, eta hor dazkaun bi arrautzak ingoitugu egosi, eta gero ingo dugu arrautza raiatuta bota gainetikan, eta perexil bizka bukatzeko historia. Ongi? Zelako gozi. Ja gozia sartu zaigu, Bueno, horren hain inberdu, Gorka? Vale? Bueno, esan dezu laguntza jona zehala, ez da? Saiatzen gara. Seguru baietz, ez dekat kezkaikan. Ingo deuna da, beitu, barazkitxo hauek egosten jartzeko zuri pasako izkizut, bale? Ingo zuna da, azena joa zuritu, eta gero nagazu, erditik moztu eta hilargi erdiakin horrela, bale? Adibidez. Gero adibidez nahuesekin, ingo deuna da, bi puntxak endu, eta hauekin nagazu, bastoitxu egitea dazkau. Erditik moztuko deu, horrela xe, eta adibidez hiru zatitan, bale? Hauek bastoitxuak, hauek hilargirdik eta hauek laukitxotan. Adibidez, bakoitza bere ikutu eukitzeko, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu, emango izu zuri gailua, ni ustet nahi jozula, ez da? Zen nahi zuritzeko. Hobeto. Venga, hoi zure kontu, eta ni ingotena da hor buru garbitu, hause garbitu, eta egosten jarri baitare. Bueno, Aspanafoatik antzatoz, eta hau Arabakoa da, ez da? Bai.
Araban, Bizkaian eta Gipuzkoa badaude beste batzuk, Vale. eta guk Arabakoak gara. Vale, baina bestiak ebai aspanafoa deitzen dira, edo beste izbatekin dijoazte? Ez, besteak Bizkaian Aspanobaz, Bai. Eta Gipuzkoan Aspanogi. Ados. Vale. Zeintzuk dia zuen helburuak? Bueno, leheno esan dezu, ez da? Behar dutenei eta minbizin dauden umei lagundu, baina zein dia zehazki helburuak? Ba, bueno, azkenean lana nahiko handia da, gure ospitalea Bilbokoa da, Kruzes da, orduan. Guretzat, ume guztiak eta familia guztiak ospital referentzia hori joan behar gara, orduan, ba, joan eta etorri behar gara asko. Ja, tezkatza lortzen da, ja jun eta etorri berrakin, ez da? Ez, ere bai, badaukagu bertan etxetxo bat, non geratu algara lo egitera, dutxatzeko eta hori guztiak familiak, Aspanobazekin batera. Eta, bueno, hori alde batetik, gero ere bai, ofizio daukagu, umentzat eta familientzako ere bai. Musikoterapia, psikologoa izaten dugu ere bai. Azkenean, lana nahiko luzea da. Azkenean, denbora asko egoten gara horretan, eta familiak laguntza behar dute denbora askoz. Hori, alde batetik minbizia dutenak, gero landu behar dute gauza asko. Eskolarako, dan atzeatu iten da, laguntza asko behar da, familian ere bai, ez da? Bai, azkenean gurasoak, eta bueno, familia guztia oso gogorra egiten da, eta... Bai, eta burumakur dago familia, eta aurrein bihartzaio, ez da? Bai, hori da, azkenean momentu txarrak eta gogorrak dira, eta hori, laguntza izatea ezinbestekoa da. Bikain, eta zer laguntza dira, zein da gehien behar duten laguntza? Zeretan zentratzea gehiena? Ekonomikoki igual esateko daukagu, hori, bidaiena. Joan behar gara, joan etorri, gastu asko daude, eta, bueno, elkartetik laguntza ematen dugu, hori ez izateko hain gogorra. Hain traketza, ja. Danko tristkantzi badaka, norbaite ja, gainea gastu ekonomikoa, ez da? Hori da. Azkenean, gainera gero, hori, langile soziala daukagu bertan, eta hori laguntzen digu nondik nora joan behar garen, zer egin behar dugu, nola... Zatik dana berria da, derrepente, ez da? Dana berria da, dana ez dakizun nun zauden. Egun batetik bestera, normalean, izaten dugu hor... Mundua aldatzen da. Eta dana okerrea. Bai. Gero, York ez du hori pentsatzen gertatuko dela, eta hori gutxiago umeekin. Umeak horretan kanpo daudela pentsatzen dugu azkenean. Familiak egoten gara hor laguntzen, bizitza guztian, eta horrelako gauza bat ailegatzen da, eta... Ez gaude prestatuta. Ez gaude prestatuta. Naiz eta... Ez gaude prestatuta. Naiz eta pentsatu bai, o danako gaudela prestatuta, baina... Ez que ja ikusi dugu gauza horiek gertatzen direla, eta helduenkin, eta... Baina etxian gertatzea nian beste historia bai. Beste gauza bat da. Oso gorra egiten da, eta bari. Eta azkenean, elkartea, momentu horietan faro bat bezala izatea saiatzen gara. Bueno, eta ekonomikoki laguntzen diozela, zein izaten diak ero lehendabiziko laguntzak eman berri izaten dianak? Ez dakit psikologikoak edo laguntzak, ez dakit, jakinarazteko familiai zer dan zehazki gertatzen nahi dana, ez da? Bai, minbizia beti entzuten deu, eriotzakin lotzen deu, baina ez dakik zehazki ez da zer dan. Eta hainbeste mota daude ere bai barruan, ez da? Bai, minbizia, mota desberdina daude, baina azkenean guri, naiz eta batea edo bestea izan, gehien importatzen zeguna, elkarte bezala da, errezena izatea. Errezena izatea, nola guztiok pasa behar gara Bilbotik,
azkenean lehenengo laguntza, hori da. Bidean lagundu, bertan egon behar bagara denbora asko lekua izatea, etxetxo hori izatea. Beste batzuk joan behar dira ere bai, Iruñara edo Madrilera, eta hori ere bai laguntzen dugu, bidaiekin, etxeekin, eta, gero lehenengo pausu hori pasa eta gero, asko erabili behar duguna da hori, psikologoa, bai txikientzako, bai familiarentzako, azkenean ulertzeko zeo zer. Ulertzeko, zeren, momentu horiek esan dugunez. Inorrez dago preparatuta, eta txikiekin, gutxiago. Zaude bizitza guztian pentsatzen haber nola ez izatea ezer txarra umeak, eta gero honekin etortzen da, eta ez dakizu nola hartu. Nola dia aurrenengo hitzak? Ze jasotzen du guraso batek olako zerbait entzuten du nian? Nire kasuan, adibidez, txarrena izan zen. Gurei azkenean, lehenengo egunetik, esan ziguten gure umea ez zeula irauterik. Orduan, etzekan bizi iraupenikan, ez? Ez zeukan. Orduan, hori nik uste dut, guraso bat, den txarrena izan dela hori. Ez dago ezer txarrokan, ez dago ezer ezin da horrei buelta eman, ez da? Eta hori gertatzen da, ez dakizu zer egin, ez dakizu non, baina hor egon behar zara. Gainera gure txikia esen oso hori 5 urte zeukan, eta ez zuen ulertzen. Ez genion ezer esan, hori, txarto zegoen, txarto urkitzen zen, eta denbora asko egon ginen Bilbon, eta aurretik alde batetik bestera, eta horrela... Zuma denbora egon zinaten borrokan horrumia aurriteko? Guk 8 hilabete, bakarrik. 8 hilabete izan zen, eta ja... 8 hilabeteetan joan egin zen. Eta, guretzat, egia da, jende asko ez duela ulertzen, baina guretzat esaten dugu askotan. Izan zirela, nahiz eta txarrenak izan, behar bada berezienak edo hilabete onenak. Horrekin gehatu bihar, ez da? Horrekin gehatu bihar. Bai, eta hori... Zudakazue, kogaria, zudakazue zuen indarra. Elkarteari esker, hori, joan izan ginen Disneyra, joan... Egin izan genuen gauza asko, hori, azkenean gauza teknikoak edo gauza hori egin behar dela, ja laguntzen ziguten. Orduan izan genuen denbora guretzako. Izan genuen denbora gure umearekin... Eta astezeanetik noiz astezea erabakitzen, planeatzen, esateizue hor gelditu gara, eta zeite zuen, nondik astezea? Guri... egia esan da, joaten ginen egunez egun. Zeren, gure kasuan, hori, txarrena izan zen, baina, txarrena izan da, badaganekien nola bukatuko zen, orduan guretzat, dena zen egun bakoitza zen bizitzeko. Orduan, hori, egunero geuden lantzen. Zer egin dezakegu? Hau, minbiziaren kontra ezerrez. Horretarako daude medikuak. Egunero bizitzeko, aldan alaitasun gehien eman umia, eta zu egre bai familian, eta goxatu behakin aldan dana, no? Hori da. Kontatzea errexo, baina, dios! Eta psikologoarena asko erabili dugu. Eta horra dibe psikologoa zesatizun, nundikan arrapatzizun, ze horrez eta zer esateikan. Baina bakarrik laguntzen dizu zuk ondo pentsatzen. Ezin dizu esan, pentsatu hau, pentsatu beste hau, ez. Zuk pentsatu behar duzu, zer nahi duzu, zer behar duzu. Zer gertatuko da, zer ez da gertatuko, orduan, zuk egin behar dituzu gauza.
Karo, ezintzea bera etorri ezin dezu eserrin gabe hon, porque azkenian intezuna da, falta da momentu hori desaprovechatu, ez da? Exacto, exacto. Bai, teoria errexe, izate, teoria baino. Hori praktikan jarri behar da, Bai. Eta horren ostian ja erabaki zenun elkartian sartzia, edo hasieran lagundu izu eta gue oso sartu zea, o nola izan da ibilbidea? Ba, bueno, gurekin sartu ginen bertan umearekin, beraiek laguntzen, eta, bueno, segitu genuen, ze azkenean, guretzat elkartea esen bukatu umea hilzenean. Beste ume bat daukagu, eta berarekin ere bai gauzak egiten genituen, eta elkartearekin gauzak egiten genituen. Eta, bueno, urte batzuk pasa dira, eta ikusi genuen behar zela elkartean laguntza ematea, eta bertan sartu ginen. Hor gaude ikasten eta egiten. Ona, horka, zudakazu ezue bihotza. Bueno, ai ama. Bueno, lehen da biziko urratzak inditugu, eta garbi da ona pintxe lanak ondo dituzula eta fina zehala, Bueno, ingo deuna da, mendarte baserria jungo gea, eta bertan ikusiko dugu brokolia nola hasten duen. Guantxe gatoz bueltan. Alpo, Jose, aspaldiko. Bueno, aspaldi izan iten zuen Platon bisitan, sagarduzuko ederra probatu genuen, eta, bueno, gaurko kasun brokoli ikusiko genure baratzan. Gaur, bi brokoli klase ikusiko ditugu, alde batetik hau izango zen lehenengo ikusiko duguna, brokoli berde edo klasikoa, eta gero beste ikusiko dugu morea. Brokoli normalen landatzen da, abuztu, irai, urri buelta hortan, eta gero, bueno, luzatu daiken egutegi bidez, eta jateko garei izango zen, urritik hasi eta martxo inguru arte gutxi gora bera. Orduan, izango zen nule prestatuz simaurtuz, noski guk ekologiko nekin deulan, orduan simurketa naturala batekin, eta gero, belartxarrak kendu, eta urezta hor aldin urezta, eta ez dauke beste sekretuik brokoli landaketak. Brokolin ekoizpena ez da bereziki komplikatue, ez bai dauke etxai gehiagik, hartxo bat bakarrik dauke, bazilusekin oso errez manejatzen dana, orduan, nahiko guzta eraginkorra da. Gu biltzen hasten genetik sail berdinen, gutxi gora bera hilabeteko epe baten, lehenengo brokolitik azkeneko brokolia, bukatu egiten die. Kasu honetan, hau izango zen ja, azkeneko bilketa ez, ja beste astepara barru ja tandau bukatutat emango dugu. Bere burue behin zabaltzen hasten denen, ja dau biltzeko modun, eta behin zabaltzen denetik aurrea, ja hasiko litzateke pixkat ondatzen edo pixkat punta luzatzen, eta ja hasiko zen ustelketa prozesu bat. Orduan, biltzeko momentu oso importantea da brokolin kasun. Brokoli baten tamaina, izan daike, hau izango zen brokoli handi xamar bat, eta gero txiki bat. Ezkenen brokoliek izaki bezala batzuk handik gehatzeie eta bestek txikik. Ikusi ditugu berde hauek, eta baina morea ikustea jungo beha. Eta hau izango zen brokoli morea. Guain nahiz eta morea ematen daun, gero egosketa ondoren besten kolore berdin-berdine dauke. Zaporetetik ere ez dauke diferentzia hundik nik esango nizuke, baina, hola ikusteko pixkat, oso politia da egizan. Brokolin kasun, ingo genuke hemen lehenengo osto dekora apartatu, eta ingo genuke hemendik moztu, pixkat beragotik. Gero, uzten ditugu hemen osto batzuk, ez baldin bada bihar bertan saltzen, ostoekin beti ere hobeto mantentzen da, eta, iruzpala egun behintzat, ostoekin neonezkio ondo mantentzen da. Gu godio dituta beti izatea, azalorek txurik, brokolik berdek, baina, ezkenen, barria bakoitzen barrun ere daude modu ezberdinek, orduan, kolore ezberdinek izatea, normala, nahiz da gu oso dituta egon, beste herrialde batzutan eta bar, agian, oituta ongo dio, kolore ezberdinetako brokolik izatea. Nahi orduziko azokan topatuko diazue, brokoli normalen berdea saltzen da lehenengo jendea ohituta daulako, baina, pen jendek morea probatzen duna, morea ere gustatzen zaie eta gero erosketa errepikatzeko ohitura badute. Sukaldatzeko kasun ohikona da ostok eta, zurtoina esan dezaune kentzea, baina, kasu honetan, goiko zatekin ingo genuke salteatu bat edo laben, ostok eta zurtoina, berdin-berdin pure bat ikieko, edo, aprobetxatu lehikela nik uste dut, eta, bere propietatek oso onak die, eta jateko ere, goxoa naizte zaizan, goiko bezain goxoa, noski. Ja, dauneko badie, 6 bat urte hasi nitzela baserriko proiektu honetan, hasi ginen hektarea erdi baratzakin, otarra batzukin, eta, gaur gaurkoz, hektarea erdi baratza eramaten daun nita nire nahien arten,
eta gure salmenta nagusie ordiziko azoka izango zen. Gure baratzen beti errotazio konstante baten gare, pixkate lurrek eukidezan landare ezberdinek, huango kasun hemen dauzkeu azakik, eta gero udaberrin ia seguro hemen egongo die, nik uste babarruna ingo deula hemen, eta aurten babarruna ondantukin saiatuko gea azakik edo beste landare mota bat sartzen. Bueno, Joseba, hau bide mentarte baserriko prokolik, jarraitu gure sektore irakusten eta indartzen, eta segi hor. Hau Iñaki jauna, zetxukuna dazkan, baratza guztik eta buelta guztik, eta egia esan hore badekiri entzutia, eta naheken nian, bakik, beste reportai baten zaion gaituk, gogo askokin. Bezarka da handi bat, eta gurean jarraitu behar deu. Hemen txedazkauna da kuiatxua, bainak eta zenoioa egosten, eta hemen, horburuak eta baitare penkak eta geodazkauna da azaloria eta brokolia. Hauek egosten dijoaz txerrik itxarraka. Laizte ringoituguna da iragatzi, lehorten utzi, gero reboxatu eta belute goxo hortan sartzeko. Ingo deuna da, arrautzak egosten jarriko ditut ja, baitare jarrik berditut egosten ziazerbak, gero bolatxokiteko, eta ingo deuna da, beitu, hemendikan ingo zuna da, 5 ale baratzuri zuritu, bale? Eta 5 balatzuri ale zuritzeitu zunean, txiki ingoitugu, eta ni bestalde tipulina txikitzen jungo naiz, bale? Perfecto. Venga, eta hauek egosten jarriko deu, eta hemen dakauna hauek, ia egosita daudenez, eta zua behar detenez, hemen txeutziko ditugu ja, eta bani joa beste lapiko jartzea martxan. Bale, ingo deuna da, hemen ziazerbak egosi, oso ondo, ni uste sartuko zaizkitela, bai, hoi segituan murriztu iten dia eta sartuko dia, eta bestalde hemen arrautza jarriko ditut egosten. Bale, bueno, eta elkartian, gorka, ze gauz egiten dituzue, diruak eta lortzeko, eta azkenian hor dirua bihar da, ezta? Hori da, Eta gero eta gehiago, ezta? Hori da, azkenean dirua da mugitzen duena jendea. Bai, zoritxarrez bai, ara izatea bai. Eta nondik eta nola lortzen dituzue? Nik pentsatzen den laguntzak egongo diala, baina ez nahiaina, ezta? O beharraina. Bueno, joaten gara gutxi gora bera hor. Alde batetik, bale. Alde batetik esartzen eta beste alde batetik ateratzen. A ber, laguntzarik handienak, udala, beste erakunde guztiak. Vale. Eta horietaz ateratzen dugu gehiengo bat. Horretarako hori. Lanak presentatu behar dira eta proiektuak, ezta? Hori da. Orduan... Eta ez da errexea izaten, o asko... Hombre, azkenian gauza askotako behar da dirua, eta batzu batzeako, eta beste hartzuko besteako, eta azkenian ez da errexea izaten, ez da? Hori da, daukagu pertsona bat ere bai diruarekin lanean. Vale, garrantzitsua. Bai, lortzeko diru laguntza horiek, presentatu behar diren gauza guztiak prestatzen, aurrekontuak eramaten, eta hori guztia egiten. Kudeatzen. Bai. Eta, azkenien iten dituzu ere bai igual ekitaldi desberdinak, edo gauzak ere bai lortu izateko diruak, edo... Bai, daukagu beste pertsona bat, ez dira denbora guztian lanean, baina beste pertsona bat daukagu ere bai eventuak eta horrelako gauza guztiak, eta ikusten arazi entitatea, eta hori, gure arazoak beste... Bai, argitaratu, kontatu zer da hon, da... Hori da. Orduan, egiten ditugu gauza asko egiten ditugu, kontzertuak, egiten ditugu erakuspenak, festak egiten ditugu, urteko neguko festa, egun hauetan egingo dugu minbiziaren egunaren festa bat, edo... Eta areto ban badekazue, leku finko dakazue, o nuno antolatzeitu zuen historia hau guztik? Gu daukagu udalaren leku bat, bulego bat, bulegotxo bat, non egiten daude lanean pertsona horiek, eta bertan ere bai daude areto batzuk. Areto txikiak, non egin, aurkezpenak, edo egiten ditugu salmenta solidarioak, eta horrelako gauzak, diru ateratzeko eta ikusteko gure erakundea. Eta nola dijoa historia? Giota kontrolatu da, ematen minbizia giota
kontrolatuago dakaula, gero eta aurreatuago gaudela, baina gero eta kasu gehiago daude, eta aldi berian ez dakit nik nondik harrapatu. Bai, justo horrela. Bai, no? Justo hori da gertatzen dena. Eske mateo, bai, gehiago ateatzen gea, gehiago, baina eske gehiago daude alde guztetatik bai, ezta? Hori da, guk ere bai laguntzen dugu, dirua ematen dugu ikerketarentzako, gauza berriak eta egiteko, eta egia da, urtero ez da marra zuzena, ez? Urte batzutan agertzen dira 11 ume berri, beste 2 errekaitzen dutela, beste urte batzutan 5, beste ze... Ez da oso... Bai, ez da zerbait finkoa eta beti berezia. Ez da oso finkoa, baina egia da, azkenengo urtetan... Gorakada edo ondala. Bai, gorakada eta asko atera behar dute Madrilera, gauza berriak agertzen ari direlako. Eta bueno, suertez ez dira asko gertatzen nire kasua bezala. Eta bueno, beste asko libratzen direla. Zein da minbizi gehiena ikusten dana aurretan? Gehien bat leucemia izaten da. Vale, odolekua. Bai, odolekua izaten da, eta bueno, gertatzen da askotan, hori, errekaidak izaten dituztela, eta baina, bueno, ez dakit nola esan, ja. No? Asko, gehiegi, beti gehiegi. Bai, horrez dago gutxikan, dana da gehiegi, ai ama. Eta Gorka, elkartean barruan zesta bete langileak, pentsatzen bolondrezak egongo diala, ez da? Bai, daukagu hor 3 pertsona lan egiten, bai. Esan dizudanak, horiek lanean daude. Eta gero, hori, bolondrez asko daukagu, asko, batzuk, gauzak egiten ditugunean, etortzen dira, gehiengoa, beraiek pasa dute, edo hurbil izan dute, eta horretatik etortzen dira. Baina, gurea azkenean elkarte bat da. Orduan, gurasoen elkarte bat da. Vale. Eta, printzipioz, guk gure artean laguntzea da ideia. Vale. Gure artean laguntzea. Egia da, horretan zaudenean sartuta, nahiko gogorra izaten dela, eta zuk laguntza behar duzunean... Ez de erresa, ez da? Ez dela erresa. Eta ordu nola iten da, jende gutxi jungo da bertara, o bolondrez gutxi jongo dia etzaiona pasa, o asko dia igual pasatakuak eta zure kasua bezala daudenak, edo ze jende da gehiena hor? Gehiengo bat, asko dira, hori, pasa dutenak edo hurbil izan dutenak, orduan laguntzea nahi dute. Garrantzizkoa da edo laguntzeu pasadun batek laguntzia? Askotan igual ez duen pasabaten aholkuak ez diozute balio? Gure artean azkenean, bolondrezekin egiten duguna dira, eventuak edo ekintzak egiten ditugunean, lagundu. Egin behar baditugu, prestatu behar baditugu gaietak neguan emateko, poltsetan sartzeko, edozein bolondrez alduzu. Egiten ari gara kurtso batzuk, batzen dira, oraintxe bertan pasatzen ari direnak, beraien artean hitz egiteko, nola egin duzu zuk, nola egin duzu bestea. Horrek asko lagunduko, ez da? Danon artian, da pasatakuakin hitzein, ez da? Bai, pasatakoa edo pasatzen ari zarena, askotan. Vale. Bueno, eta hor, baina bada nahiko laguntza, o beti danago da gutxi? Bolondrez gehiago beharko zan, langile gehiago beharko zan? Beti gertatzen da berdin, ez? Gehiago? Gehiago izan da, segurazki, gauza gehiago egin alko ziren, gehiago beti da hobeto. Baina, saiatzen gara daukagunarekin. Egia da, gehiengo bat behar duguna direla, diru laguntza horiek, entitateak edo enpresak edo pertsonak. Jende profesionalak, ez da psikologo profesionalak, gauza profesionalak, horiek danak aurre egiteko, ez da? Bai. Ados. Bueno, indeuna da, hau dena martxan jarri, ikusi Gorka, hemen mingaina eman da eman, baina gauza asko aurreatu dugu,
barazkitxuak egozitazkau, iragatziko ditugu, hauek bai iragatzi eta gero hemendikan pasako ditugu irina eta arrautzitikan prejituta bertan sartzeko, siazerbak egozitugu bakarri golpetxo bat nola txikiak zian xamurrak, bolatxok ingo ditugu, eta gero, hau, goxatzen utziko deu, ondo murriztia, bai, urda espiko bota, irina bota eta goxatzeko, eta bitartea jungo gena beste menestra bat ikastea egiten, ados? Oso. Jungo gea Tolosaino, ama jatetxera, eta ikusiko zueze gauza goxua egiteuen. Kaixo, eguerdion, Joseba eta konpainia, gaur Tolosara etorri zate, ama proiektu berria bisitatzera, nire izena Iker Iriarte da eta gure etxea azalduko izuet. Aurrea! Ama proiektua dula 6 urte hasi izan, Gorka Riko eta Javi Riberon partez. Ni oendikan ikasten egon, behin ibilbide hasia zuten. Aman proiektu berri honetan, beste 2 bazkide gehitu gea, Unai eta Iker, eta hortaz gainera ere, Sara, Maria, Aida, Alejandro, David eta Lucia gaude. Ama, dakizuen ez toki zaldatu da, oain Berazubin gaude, Berazubiko auzoan, Tolosan, Martin Jose Iraola lauzen bakian, eta oso pozik gaude, indeun aldaketatxo honengatikan, zein da gure helburua bezeroarekiko? Ugesetun bezala, zuen etxean sentieraztea, hoi da gure helburu nagusina. Sartzezatenetikan, atatzezaten arte, goxo eta eroso egotea. Tratu pertsonalizatu hoi aurkeztea, volumena ez ezik, hortan finkatzea. Guztira 18-20 pertsona ematiak hau, inongo arazoik gabe, baina azkenen bilatzen dugu amai batetikan bestea, pribazia txiki hoi egotia, bakoitza bere puntu desberdinen, lasai eta bazkari edo afariataz, goxo disfrutaraztea. Gure dekorazioa ikusten zutenez, etxeetan, antzinan, ikustezan kuadrok, elementuk, tresnak, horta, honea, gaur egun 2024 ekartzea, izan da gure helburu nagusina. Etxeko proposamenai dagokionez, baserri inguruko produktu eta hornitzaien lanataz baliatuta, etxean 2 proposamen eskaintzen ditugu. 2 degustazio menu, bat laburra, gure lurra izenekoa, eta bestia, Luzia, gure lur garaia izenekoa. Zein da binarteko desberdintasuna? Luziak, sasoiko beste 3 plater gehiago eskaintzen ditugula, maien. Gure proiektu txikia pixkat ezagutu ondoren, sukalatzen hasiko gea, hoize da gehien gustatzen zaiguna, saltxatzen hasiko gea, degustazio menuko plater txiki bat aurkeztuta. Gure gaurko errezeta izango da neguko menestra ardikoipe galduarekin. 2 menu desberdinetan aurkeztun dugun platera, zergatik esaten dugu koipe galdua erderaz ranzio zautzea. Zergatik, ardia katzen zanen, koipea gehien bat bota egiten zan. Ui egun baten azun zitzaigun eta kamaran utzi genuen, eta 2 egun pasa ondoren, useindu genuen, eta ikusi genuen kriston intentsia eukizula, eta hoi, interesgarra izango litzakela, eozein saldatako gehigarri modun eukitzeko. Eta dakizunez, guk, asteazkenetan Ordiziko merkatura juten gea, eta larun batetan Tolosakora. Bertatik lortzen ditugun barazkik eta produktu, hemenko plater hortan eskainduko izkizuet. Errezetakin hasiko gea, lehenik eta behin, merkatutikan ekarri ditugun zerbak, krematxo txiki bat indeu, patata eta tipulina pixkatekin astua, hemen dikandakazue. Ondoren, sasoiko beste barazki batzuk, romeskua, brokolia, tipulina eta zenarioa, bakoitza bere egosketa puntu desberdinen egosin ditugu eta zati desberdinetan moztu. Haman sukaldaritza oinarritzen da merkatuko baliabidetaz lagunduta eta batik bat, garaian garaikoa erabilita. Antzinan, baserritan edo etxetan gixatzen zian plater tipiko famatu horiek berriro ere gure etxera ekartzia, gure ikuspuntu desberdinetikan aurkeztua. Leitzatikan ekarritako sasiardia, txiki moztu eta prejitu. Galdetuko zuezatik jartzen diogun sasi ardi zati txiki hauek hemengo menestra honi. Gauza da, leheno antzinan, baserritan, sasiardia edo ardia akatzen zanen, ardi jana modun, erabiltzen zan ardian zati guztik aprobetxatzeko. Guk 2 aprobetxamendu adibide desberdin uste dizkizuet. Batetikan koipeakin indako salda, eta bestetikan hemendikan dakazuen ardi aragi zati txiki koipetxu eta prejitu horiek. Gure salda egiteko, heltze baten, ur pixkat jarriko irakiten, eta ordu parez utziko dugu egosten xoabe-xoabe.
eta bukaeran ardikoipea gehituko dio saldai, irakin gabe, egun oso batez utziko deu saldai zapore hori emateko. Bueno, ikuste zutenez, jadana prest dakau platera montatzen hasteko. Lehenik eta behin, hemengo barazkitxo hauek, olio eta gatz pixkatekin astuko ditugu. Bigarrenik plateran bekalden zerba krema jarriko deu, nastutako barazki horiek gainetikan, eta gero elementu hauek gehikarrik aizela jartzen hasiko gara. Erreztarekin amaitzeko, azkeneko detailetxo horiek gehituko ditugu. Ingarratz brotek, bursaseko azan kanpoko ostok, erremolatxan osto berdekin indako lilua, eta elementu guztiei berotasuna emateko, barazki guzti hauekin indako salda. Bueno Joseba eta konpainia, hau izan da etxeko proposamena eta Tolosan itxoite dizuegu nahi zutenako etortzeko. Ondo izan, agur! Hau, Paiker, nagusi, bueno, Javi kontatu zigun, Ribero jaunak hemen untzania nola zenukaten proiektu hau esku hartian, da ja ikusi dugu, atea dala eta ze gauza txukuna, eta ondo jateala garbi eta argi dago. Besarka handi bat eta jarraitu hor, goxatzen eta goxatu arazten. Eta gu gurian jarraituko dugu, betu hemen, atein dezutatikan, zehatikan betu, hemen ja, kiston koloria zekan gure tipula eta baratzuriak, eta hemen berriro beru emango jot, eta inbiartetena da, urdai azpiko bota, lau vuelta eman, pixka goxatu, eta gero irina bota, jarraitu goxatzen, ardo txurila, eta bukatzeko salda. Hemen saldanekan prestatuta ja dala barazki salda. Balin bakazua hemen egosteko ura, edo hemen egosteko ura, bai bikain, bale? Hori aprobetxatu behar da, bertara botatzeko. Bueno, hemen ere arrautzakia egosita daude, ingoitutena atera, gero dotore jartzeko. Eta gorka, iklaunduko jak, reboxatzen dena, bale? Hemen dakauna, behitu, orburuak bai ingo deula, igual erditikan, bale? Beste busketak dauden bezala. Irineti pasa, arrautzea pasa, prejituko deu, eta prejitu ostian, aterako deu bertara, papelian pixka koipe guztia juteko, eta gero bai sartuko deu honea, bale? Venga, hoi zure kontu, papel pixka jarriko izut, bakizue beti bestela albardauta goxua gelditzea, baina koipe asko hartzen bau, eta gero koipe dana bertara botatzen badeu, hor triskantza sortzea. Orduan, bertan bota, honen energia pixka gehiago emango izut, prejitzen hasteko belaxe, eta hau inda, ingainan ematen jarraitu behar dugu, bale? Perfecto. Venga. Orduan horrela, ja. Bai, horrela, bertatik pasa, hone temperatura pixka hartzia utzi, Nahazu arrautzea bota lau edo bost pieza, eta gero dana botako ditugu bilak, bale? Perfecto. Bale, ba. Esan dako, hemen urdai azpikoi golpe txiki bat ematia ondo etortze zaio, Pixka tostatzeko eta goxatzeko. Bueno, Gorka, eta zure lana, zein da zehazki zure lana? Esan dezu, zuzendare ordea zehala, ezta? Bai. Bueno, egia esan da gure kasuan, azkenean oraintxe bertan gaudena, ez da hain importante ze postu daukagun bakoitza, azkenean, egin behar duena da lan atera. Beste elkarteekin egon, jendearekin lan egin, eta hori, ez daukagu hor lan finko non egin behar dugu, astero, hilabetero, edo. Saiatzen ari garena da, hori, hilabetero familientzako gauza bat egin, familia guztiak, hori, frogatzeko, egiteko gauzak, eta, hori, egun bereziak etorriko direnean, bertarako gauzak prestatu. Bilatu jendea, bilatu gauzak, ideiak, saiatuko gara orain dela urte batzuk egin zen ez daki zer, frogatzen dugu berriro, haber nola ateratzen den, horrelako gauzak egiten. Zertan laga berdezue indar gehiena? Zertan behar da laguntza gehiena? Hori, lehen esan dakoa bezala, lehenengo ekonomikoki familiei hasierakoan laguntzeko, gero hori, joan behar badira psikologora, fisiora, eta gauza guzti horiek mugitzeko behar dugu laguntza hori, eta azkenean denbora asko eramaten dugu horretan. Eta gero ere bai, familiekin gauzak egitea.
Familiekin gauzak egitea, hori familia bat izateko. Zer da, famili guztia hartuta, bai umia, bai gurasok eta bai denak elkartuta, edo bakoitza segun nola moldatzen dan, ez da? Hori da. O segun zen biharra da honetxe bakoitzean, ez da? Familiak horretxe bertan... Bai, modu askotakoak daude. Eta bakoitzak etxe batekoa gea. Hori da, orduan, azkenean, hori lantzen dugu familiekin, gauzak egitea, umeak ondo sentitzea, eta hori da, egiten dugun... Vale, nik barkatu jak, que te estoy haciendo un bloqueo aquí, Es que entendidazu eta nik itxaroten ari nintzen, a ver, nola zegoen hori. Ondo aiaiz. Ja, berotu da, ni botatzen jungo naiz, eta nola zu eskusik inakin zauden, ja moldatuko dugu, bakoitza bere lanea. Vale? Nik pizka bat kotxinago naiz. Ez. Pintxe lanak eta, Bai, hori da. Bueno, hau listo, eta guain berta horiek berriro, eta beste golpe bat emango jo. Hau neire vuelta bat emango jo, eta hori itxura errartzen nahi zaigu. Vale? Bagoaz danak intxerrek itxarraka. Hau listo? Sartzen dut... Bai, ingo jatena ege honei vuelta eman. Ja, hauek gaina egozita daude, inbiar dituguna da pixka morenito jarri, vuelta eta kanpoa, Ez gira gehiagi prejeitu bihar. Vale, behitu ze itxura hartzen nahi dago, ondo. Bueno, eta herritarrok, nola aldeu lagundu, ze indezakegu? Bueno, alde batetik, importantea da ezagutu txaretea. Nola existitzen den elkartea, eta hori, gauza hauek gertatzen direla. Eta naturaltasuna importantea da. Azkenean, umeak nahi dutena da bizitza normala izatea. Eta ikusten baduzu ume bat ez daukala hilerik, ez da zer gertatzen. Osea, arazo bat dauka? Bai, beste arazo asko daude munduan, eta ez dira hainbeste ikusten. Herritarrok horrelako gauzak oso importantea da azkenean. Naturaltasunakin ikusi, hori da. Hoize transmititu behintzat, ez da? Gero ja, elkartearen txat, noski, hori, diru laguntzak, edozein egin dezake bere diru laguntza, edozein egin dezake bere enpresan ateratzen denean proiektu berezi bat presentatu azpanafoa, horrelak diru laguntzarako gauza asko. Ados. Bueno, lagunak, hemen txegia eta albardatu, eta ez da egiten bora emango egun bukatzia. Ikusi zu eze bolatxoak egiten nahi naizenik hemen. Ingo deuna da, hoi dena prejitu, bertan pasa eta honea bota. Ingo dituguna da, bolatxoak bai, albardatu eta bertara bota. Eta hoi gutxi balitz, baita ere ingo ditugu zainzuri hauek albardatu eta bertara bota. Eta guantxe gatoz, zatik amestela gaur egun hasiko bat, eta gu hemen jarraituko dugu bolatxo egiten. Bueno, guantxi arte lagunak, ikusiko zu ze azkarra urratuko dugun dana. Bueno, lagunak, gorka, eharra indio gaurkoan, Bueno. Hemen inberdeuna da, iartxuak botan, eta iarrekin berdu bakarkan epeldu. Epeltziakin nahikoa dira, zeratik hain xamurrak dira, hola gaina guain garaian garaikua ezin hobe. Eta hain behar deuna da, guain, jarri hemen esparragitxuak, prejitu ditugunak, hauek hola reboxak eta zer gauza ona, Eharra. Ite aldezu menestra txian? Bai, emazteari gustatzen zaio. Tokatzen zaizu laguntzia? Bai. Hainbezeko triskantza iteikuk indeuna bezala? Edo gehiago batzutan. Edo gehiago, Ai, ama. Gehiago. Bueno, ikusi zu esparragaitxuak, hor botaitugu almondigiak inditugunak ziazerbekin, eta hemen guen, arrautza guztia raiatuko dugu horrela, eta listo dakau. Hau komeni da, hor botatzen deunean albardatutakoa, beti hor 5-10 minutu eukiko osatzen, baina denak txukun eta xamurra gelditzeko, eta, hau listo dakaula, arginan omaten ikutu gota bertzio, ez da? Perezil pixkat, eta ni uste hau platera datzia baino, holaxe utziko deula, ez da? Holaxe itxura jarra dakata. Bueno, lagunak, ikusi hemen gorka eta bilok indeuna, Gorka, mi esker retortxagatik, jarraitu hor egurrian da borrokan, berduenantzako, eta animo irire bai, eta zuek besarka handi bat eta bihar arte. Aio.